Iruzubietako eta kulturaretoko estalkia konpontzeko lanak amaitzear dira. Arretxinagako ermitan konponketa lanak egin ditu udalak. Jendetza batu du 22. korrikak Markina Xemenen. Maiatzaren 14an ospatuko dira baserri eguna eta Markina Xemengo 3. helduen trikitixa txapelketa. Aspalditik datorren udal proiektua izan da Iruzubieta auzoko segurtasuna eta irisgarritasuna hobetzea, batez ere oinezkoen ikuspegitik. Helburu horrekin eta lehen fasean egindako lanei jarraipena emanez, autobus geltokitik Iruzubieta erdigunera doan zatian hainbat lan egiten dihardu udalak. Besteak beste, espaloi berria, kanalizazio lanak, asfaltatzea eta argiteria berria, efizientzia handiagoko LED argiak ipiniz. Kulturaretoko estalkia kendu eta berria jarri du udalak. Egoera txarrean eta erortzeko arriskuan zegoen orain arteko estalkia, gainera amiantoa ere bazeukan. Estalkiari eusten zion egurrezko egitura ere kendu eginda eta metalezko egitura batekin ordezkatu. Aldaketarekin segurtasuna areagotu, egitura sendotu eta hezetasun arazoak saihestuko dira. Herriko jolasguneak berrizten ere jarraitzen du udalak. Oraingoan Bekobentako jolasgunea berritu da. Kautxo eta jolas berriak jarri dira bertan. Markina Xemengo ondarearen funtsezko elementua izateaz gainera, turismo aldetik ere pisu handia dauka Arretxinagako ermitak gure herrian. Aspalditiko bekuntza bat behar zuela iritzita, ermita konpontzeko lanak egin ditu udalak azken hilabete hauetan. Ermita pintatzeaz gain, igeltzeritza lanak ere egin dira. Diru laguntza jaso du udalak lan hauek aurrera eramateko. 2 urte itxita egon ostean, apirilean ireki ditu ateak Doneiakue bideko aterpetxeak. COVID-19 eragindako egoera dela eta plaza kopurua murriztu eginda eta bestelako higiene neurriak ere indartu egin dira. Aurten ere Doneiakue bidearen zaintzaile elkarteko bolondresak arduratuko dira kudeaketarekin. Urrira arte zabalik egongo da. Turismo denboraldia abiatzearekin batera plano turistiko berria prestatu du udalak. Markina Xemengo toki interesgarrienen informazioa jaso da bertan. Turismo webgunean ikusgai dago eta udaletxean eta herriko informazio puntuetan ere eskuragarri egongo da laizter. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, takorrika. Jendetza batu du 22. korrikak Markina Xemenen. Euskararen aldeko lasterketa apirilaren 7an igaro zen Markina Xemenetik eta herritar ugarik egin zuten bat. Maiatzaren 14an ospatuko dira baserri eguna eta Markina Xemengo 3. helduen trikitixa txapelketa. Goizean, 10:00 aurrera, bertoko produktuak eskuratzeko aukera izango da plaza barripean. 12:00 aurrera ostera, bildotz pintxoak salduko dira. Maiatzak 14an eukiko dugu egun biribile, goxetik eukiko dugu ospatuko dugu baserri eguna eta atzaldetik trikitixa txapelketia. Udaletik sustatu nahi da lehen sektorian bultzadie eta hortarako egun bikaini izango da, eukiko dugu pintxo batzuk bihotzanak, banatuko dugu zena herritxarren artien, eta egongo da salmenta puntu bat ekoizleen eta herritxarren artien topaketagune izango dana. Arratzaldeko 6:30 ospatuko da trikitixa txapelketa, unifrontoian. Baserri egunan barruen, arratzaldez, ja aurten 3. antolatzen dugu 3. Markineko trikiti txapelketie. Helduena 22 urtetik gora dalako. Aurreko bi ekitaldizetan oso emaitza onak auki dugu zelez eta pandemixiek pixkat alde batera trikiti xilagat auki da belez, ikusten dugu bultzada bat izan leikela barrido trikiti mundu hau berreskuratzeko eta danok parte hartzeko. Orduan, 6 txersetatik aurrera, trikiti txapelketien Markina Xemenen, danok inbitatu zatoze ikustera. Sarrerak dagoeneko salgai daude udaletxeko kutxazainean eta online. Egunean bertan, lehiatilan ere eskuratu ahalko dira.
Udalak landu duen bigarren berdintasun planari lotuta, hainbat ekintza izango ditugu Markina Xemenen datozen asteetan. Maiatzaren 13an, Amelia Tiganusen hitzaldia izango da Esperantzaretoan. Emakumeen salerosketarako sare batean harrapatua izan ondoren, sexu esplotazioa jasan zuen Tiganusek urte luzez. Prostituzioa eta sexu bortizkeria izango ditu hizpide hitzaldian. Horrez gain, autodefentsa ikastaroa ere antolatu du udaleko berdintasun sailak. 2 saio egingo dira, maiatzaren 28an eta ekainaren 4an. Emakumeok pairatzen ditugun erasoen aurrean erantzuteko gaitasuna garatzea eta oinarrizko ezagutza jasotzea da helburua. Izena ematea zabalik dago.